Guri deitzeko, esan gai. Ikasteko eta hobetzeko gai gara. Gure sormena askatzeko gai gara. Aukeraz betetako lurralde honi gure talentua eta trebetasuna eskaintzeko gai. Eguneroko erronkei aurre egiteko gai gara. Gure mugak identifikatu eta ausardiaz gainditzen ditugu. Gure tokia aldarrikatzeko gai gara. Gero eta irisgarriagoa eta inklusiboagoa den mundu bat nahi dugulako. Denok ditugu gaitasunak sobera gure ezberdintasunen edertasuna balioan jartzeko. EITB transformazioa.